Zientzia zumea. Urgaineratu eta ondoratu. Edukiak. Zer dago urgainean? Zerari da ondoratzen? Zerk irauten du urgainean? Zer ondoratzen da? Pisua eta bultzada. Dentsitatea. Airea urgainean iraun ahal izateko. Formak urgainean iraun ahal izateko. Leku aldaketa. Animaliak, hegaztiak eta intsektuak. Igeri egin, laguntzen diguten gauzak. Helduentzako oharrak. Aurkibidea. Gauza batzuek urgainean iraun egiten dute. Uraren gainean geratzen dira. Ahate bat urgaineratu egiten da urmael batean. Gauza batzuk ondoratu egiten dira. Uraren barrura erortzen dira. Arrautza bat ondoratu egiten da urmael batean. Zeintzuk gauza urgaineratzen dira? Zeintzuk gauza ondoratzen dira? Astunak alarinak aldira. Zer forma daukate? Eskatu pertsona nagusiren bati ontzi bat urez betetzeko. Ipin itzazu zenbait gauza uretan. Ipini, adibidez, laranja, adreilua, kortsoa, pustarria, arrautzea, txampona, arkatza, iltzea, egurrezko goiarea, ezabagoma, kandela, belakia eta pilota txikia. Tamaina bereko plastikozko bi botila txiki bilatu. Bat, urez edo ondarrez bete pisua izan dezan. Ipini, tapagailu bana eta hartu bakotxa esku batean. Senti aldezakezu botilarik astunenak zure eskuari beherantz bultz egiten diola? Ikusi zein botila urgaineratzen den eta zein ondoratzen den. Proba egin eta gero ikusiko duzu zein izango den. Uretan gauzak sartzen dituzunean beherantz bultz egiten dute. Gauza astunek bultza handiagoa egiten dute. Urak berriz gorantz bultzatzen ditu gauzak. Horri bultzada esaten zaio. Globo bat uretan ondoratu eta askatzen baduzu, uraren bultzadak irtenarazi egingo du. Ibum! Gauzek beherantz egiten dute bultzada. Urak gorantz egiten duena baino handiagoa delako ondoratzen dira gauzak. Urgaineratzen diren gauzek beherantz egiten dute bultzada. Urak gorantz egiten duena baino txikiagoa delako irauten dute urgainean. Gauza arin batzuek indarrez egiten dute bultz urgainean. Trinkoak direla esaten dugu. Buruorratz bat trinkoa da. Ez da astuna, baina ondoratu egiten da. Gauza astun batzuek ez dute indarrez beherantz bultz egiten. Ez dira oso trinkoak. Emor bat ez da trinkoa, astuna da, baina urgainean irauten du. Aiene! Aireak ez du beherantz bultz egiten. Plastikozko botila baten barruan airea dago, beraz urgainean irauten du. Ondarrak indarrez egiten du bultz beherantz. Botila bat ondarrez bete eta uretan sartzen baduzu, ondoratu egiten da. Zein ederki! Gurpilak airez beteta daude. Urgaineratzen direla uste al duzu? Zuk zeuk
Ur gainean iraunarazi edo ondorazi ditzakezu gauza batzuk. Jarezazu tenis pilota baten tamainako plastilina zati bat urez betetako kaiu batean. Zer gertatzen da? Orain, emaiozu kaiku forma. Zer gertatzen da orain? Plastilina zatiak indarrez egiten du bultz ur azalera txiki baten gainean. Eta ondoratu egiten da. Kaikuaren azalera handiagoa da. Eta urak bultzada handiagoa egin dezake gorantz. Horregatik, ur gaineratzen da. Tamaina desberdineko plastilinazko kaikuak egin. Zenbat puxtarriri eutzi diezaiokete ondoratu aurretik? Puxtarri gehiegik egiten dute bultz beherantz urak gorantz egiten duen baino indarra handiagoz. Plastilinazko kaikuak oso astunak bihurtzen dituzte. Zer gertatzen da puxtarriak kaikuaren alde batean bakarrik jartzen badituzu? Zergatik ari da txalupetako bat ondoratzen? Kortxoa, egurra, argizaria, intsektuak, platanoak, itsasuntxiak ur gainean irauten duten gaiez bakarrik egin zitekeela uste zuen jendeak. Baina normalean ondoratu egiten diren gauzak urgaineratu ere egin daitezkeela frogatu zuen Brunel izeneko gizon batek. Burdina zati bat ondoratu egingo da. Baina Brunelek burdinazko itsasuntzi handi bat eraiki zuen. Horri esker erakutsi zuen gauza trinkoek urgainean iraun dezaketela formaz aldatuz gero. Burdinazko itsasuntzia. Koloretako zeloa erabili kaiku batean ur maila seinalatzeko. Sartu plastilina zati bat uretan. Ur maila igo egingo da. Orain sartu plastilinazko kaiku bat. Ur mailak ere gorago egingo du. Gauzek ura gora igoarazten dutenean leku aldaketa gertatzen da. Arkimidesek, orain dela urte asko eta asko, Grezian bizi izan zen gizon batek, aurkikuntza handiak egin zituen leku aldaketaren teoria di buruz. Bainontzian sartzean zer gertatzen zen ikusi zuen. Bainontzitik saltu egin eta korrika egiten hasi zen oiuka. Eureka! Itxorrek zera esan nahi du. Aurkitu dut. Jendeak dioenez horren pozik zegoelako arropa jastea ere astu egin zuen. Ikusezazu bainontzian sartzen urak nola egiten duen gora. Animalia, hegazti eta intsektu askok ur gainean iraun dezakete. Igeri egin dezaketenek badakite nola mugitu ez ondoratzeko. Urgaineratzen edota ondoratzen diren gauzek lagundu egin diezagukete. Zenbat aurkitu dituzu marrazki honetan? Helduentzako oharrak. Zientzia zumea irakurle azberrientzat pentsatutako informazio bilduma da. Liburu bakoitzak testu erraz bat eta helburu bat dauzka marrazki atseginekin batera. Era horretan, irakurketa eta ikerketa lana elkarbatzen ditu modu atseginez. Liburu honetako edukiak inguruaren ezagera arloko gaiekin daude erlazionatuta. Bildumak zientzien mundura hurbiltzen ditu aurrak.
hainbat fenomeno fisiko azaltzen ditu era errazean eta proposatzen dituen esperimentuen bitartez haize ulertu ahal izango ditu. Liburu hauek etxean naiz eskolan erabiltzeko egokiak dira. Jarraian, hainbat ekintza osagarri ematen dizuegu aditzera. Izendatu banan-banan pisu txikia daukaten eta ondoratzen diren gauzak. Baita pisu hundiak daukatenak eta ur gainean irauten dutenak ere. Zergatik geratzen dira batzuk uraren gainean eta beste batzuk berriz ez? Bigarrena. Egin ezazu paperezko txalupa bat eta urez betetako kaiku batean sartu. Azaldu zer gertatzen den eta zergatik? Hirugarrena. Itsasuntziei buruzko eztabaida antolatu. Zenbat eratako itsasuntzi ezagutzen dituzte aurrek? Imaginatzen aldute zergatik ez diren transatlantikoak, petroliuntziak edo merkataluntziak ondoratzen? Zen gai ez daude eginda? Laugarrena. Egurrezko untxi txiki bat egin zotzak erabiliz. Bere formak bal dauka eraginik hobeto edo okerrago